Bermeoko udalak autokarabarentzako illerri ondoan gunea egokituko du. Aparkalekua egokitzeko proiektuaren idazketan amasei aparkaleku eta argiaren zeinuraren arguneak aurre ikusten dira. Ekintza guzti gauzatzeko, eunda berrogeta saspi mila eta irurogeta mairu koma larogeta maika euro bideratuko dira. Egokitzelanen idazketa burutu berri denarren, lanak urte honen azken iru hilabetekotik aurrera datorren urtera bitartean gauzatuko direla aurreik ikusten da Bermeoko udaletik. Hor Hori orrela, aurtengoko udarako landabasoko aparkalekuan prestaturiko autokarabanen gune provisionala txukundu eta egokituko du seinalestapena eta kontrola areagotuz. Haritza Baro alkateak adiratu du, motonetako ibilgaioekin gure herria bizitatzera datosenak berreskuratuko dugun aparkalekura bideratu behar ditugu. Pandemiak bertoko turismoa bultzatu du eta era berean autokarabanaz bidaiatzeko ohitura zabaldu. Ori honela bermeora autokarabanekin heltzen direnek euren espazio propio izango dute ere muatzegin txukun eta beharrezko zerbitzuekin osatua. Horixe, aritzabaroa bermioko alkateak esan dakoa.